Ur beroaren lambroak bustitzen ditu begiak eta paretako baldosak. Oberena ez pentsatu. Kontuz, burua gaixorik bazenu bezala. Ez pentsatu, ez mugitu. Panposen ipurdi leuna ama musortzi, tira, potxolo, lehortu, afaldu eta ohera. Bueno, zuk beste pizka batean igeri egiten duzun bitartean, nik afaria egingo dut. Arroz sopa eta arrai frijitua, baina burrukak egindo baditugu, bizkor ibili beharko duzu. Ba, okerrago lehen ere arraina jan baduzu, ez dago besterik. Bueno, bale, arroza eta arrautza. Emakume baten maitasuna adierazteko egunaren buruan lehen egina dagoenean afaria prestatzen ari denean argazki bat atera. Klik! Gauerako amodio errepikatua, tortillak, sopak eta konpotak. Goazen Antxon, sopa egina dago, zatoz, lehortuko nik, zuk ere, zuk ez duzu sekula bazeruko bukatuko eta. Zein eta ispiluak azaltzen den panpoz kaskasuri hori? Bai, kontatuko ipuin bat oherakoan. Bai, egingo maite-maite. Eta zuk, noiz egingo behar didazu niri maite-maite? Noiz etorriko zara niregana gauean deitzen badizut? Behintzat panpozen loa ez da sakratua izango behintzat zuk? Nere jakingo duzu besteen loa zaintzen. Sopa jan bitartean arrautza frijitu. Egun batean, bazen arrantzale bat Euskal Herriko herri txiki batean, eta arrantzale horrek paneka polit bat harrapatu zuen Antxonentzat, baina Antxonek ez zuen jan nahi izan. Bale, egia da, ipuinonek ez du balio, baina hobezen nuen arraina arrautza baino. Arrain asko jan behar duzu, mutila handia egingo bazara. Bero baldin badago, bota ize pizka bat. Tira, pisa egin, hortza garbitu eta lotara. Bueno, arituko gara pizka bat burruketan. Zerbait egin beharko arratzaldeko ikara pasatu bezaio.